de Ciaboga, Guecho 2-12, Deustu 2-14, Portugalete 2-15, Ondarru 2-16, Kaiku 2-15. Infantil kadete femina. Arkote lehen kaletik, Kaiku bigarrenetik, Santurtzi hirugarrenetik, Deustu laugarrenetik eta Ondarru bosgarrenetik. Mesedez, Urdaibako delegatua hurbildu. ¡Aprieta! ¡Aprieta final! ¡Aprieta! ¡No me conformo! ¡No me conformo! ¡Pachazo! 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 ¡Aprieta! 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 ¡Vamos de fuego! Juvenil senior neskak. Kaiku lehen kaletik, Ondarru bigarrenetik, Getxo hirugarrenetik, Deustu laugarrenetik, Sestabarra bosgarrenetik. Infantil cadete fémina, tripulaciones de Arkote y Ondarru a pesaje. Ondarru eta Arkote mesedes pisura jun.
Regata infantil masculino, tiempos finales. Guecho, 4 minutos, 38 segundos, 97 centésimas. Deustu, 4, 50, 41. Portugalete, 4, 46, 84. Ondarru, 4, 58, 41. Kaiku, 4, 48, 14. Tiempos finales de esta misma regata: Arcote 5:02 26, Kaiku 05 37 48, Santurchi 5:17 17, Deustu 5:42 40, Ondarru 5:16 26. Tiempos de Ciaboga: Kaiku 2:25, Ondarru 2:26, Guecho 2:19, Deustu 2:19 y Sestabarra 2:17. Regata cadete masculino: Deusto calle 1, Guecho calle 2, Kaiku calle 3, Mundaka calle 4 y Bermeo calle 5 a salida. Bueno, egunon danori, buenos días a todos. Ondo etorriak izan, la Benedicta inguru honetara, Bizkaiko txapelketa ikustera, Bizkaiko Arraun Federazioen izenean. Ongi etorriak izan danok, bienvenidos a todos y todas en nombre de la Federación Vizcaína de Remo. Ha comenzado ya el campeonato de Bizkaia, hasita dugu ya Bizkaiko batel txapelketa hau, eta dagoeneko txapeldun batzuk be badaukaguz, esate baterako infantil mailan Getxo izan dugu gaurkoan Bizkaiko txapelduna. Beraz, zorionak Getxo Arraun taldeari berau dugulako, eta infantil mailan mutiletan txapelduna bigarren ziarrezko domina Portugaleterentzat, eta hirugarrena Kaiku izan dugu gaurkoan Bizkaiko batel txapelketan umeetan gizonezkoetan. Infantil kadete nesketan be txapeldun bat badaukagu, eta oraingoan bandera plentzirantz joan da. Arkote izan dugulako txapelduna bigarren tokian geratu jakuna. Segunda posición para Ondarru, ziarrezko domina beraz Ondarrurentzat, eta infantil kadete maila honetan Santurtziko Itsasoko Amak lortu dau
podiumeko hirugarren postori, tercera posición, por lo tanto, completando ese podium, infantil cadete féminas, Itsasoko Ama de Santurtzi, completando esa tanda de honor, ese campeonato de Bizkaia, Kaiku en cuarta posición y quinta Deusto infantil cadete féminas. Beraz, horreizek orain arteko emoitzak, baita ere jakina nesketan juvenil seniorrak epe dagoeneko amaitu dabe euren lana eta Getxo favorito nagusia izan dugu gaurkoan irabazle eta Getxoren denpora 10-0-5 40 izan dela azpimarratu behar da. Bigarren postuan Sestauarra, Zilarrezko domina beraz Sestauko taldearentzat 10-18-56 eta hirugarren postuan geratu dena Sestauko Kaiku dator Deusto moten deu lehenengo kaletik lehenengo postuan, azken paladatan sartuta Kaiku pestututu egiten dau. Aprieta también Kaiku en la última zampa. Deusto parece que va a mantener esa primera posición. Atención a Kaiku. Kaiku, Deusto, Deusto. Atención a esas últimas paradas. Azken paladatan Deusto. Azken paladatan baitere Kaiku. Adi beraz azken zampan. Hortze datoz Deusto. Kaiku, Deusto moten deu lehenengo postuan. Azken paladatan Deusto. Eta emoten dau Deusto izango dela Bizkaiko txapeldun. Ja, Deusto. Eta ja, Kaiku, hirugarren postuan sartuko da Getxo. Ja, Getxorentzat. Eta lehiestua baita ere laugarren postuarentzat. Mundaka eta Bermeo eta Mundaka. Hortze dator Bermeotarrak. Ontzi. Ja, Bermeo, ja, Mundaka. El tiempo de Kaiku egindako denpora 6:46, 86. Hirugarren postuan, brontzesko domina Getxorentzat, 7:03, eta lehia estuan sartu dira Mundaka eta Bermeo, honen denpora, Bermeo 7:15, eta Mundakan denpora 7:15. Regata juvenil masculino, Arcote, calle 1, Ondarru, calle 2, Deustu, calle 3, Portugalete, calle 4 y Sestauarra, calle 5. Por la primera calle, por la calle 2, Ondarru, calle 3, Deusto, calle 4, Portugalete, calle 5, Sestauarra. Plentziko Arkote B eta Deusto B leian, lehenengo postu horretan leian, dura pugna, ya viene Ondarru, parece que viene algo más adelantada. Hortze ba, Ziabogarako lanetan dagoeneko patroiak, eta emoten dugu hori bai, Ondarru datorrela aurretik. Ba, ikusi dozue, Ondarru izan da lehenengo hori lehenengo ontzia Ziaboga emoten, baina hurbildu eginako Ziaboga maniobra horretan Deusto eta Arkote. Eta bosgarren Sestauarra, baina ikusi dugun modura Ondarru sartu da lehenengo.
Ondarru sartu da lehenengo une batetik bestera denborak esango duguz. Baina hor Ondarru nabarmenero argi etorri bada aurretik be, emoten du behintzat Deustotek eta Arkotek denbora ian dautzuela Ziaboga horretan. Urbildu egin jako Deusto Ondarruri batere mondabeta Ziaboga. Urbildu egin jako, se le ha acercado Deusto a Ondarru, han dado la Ziaboga. En el mismo tiempo. Azken txampan sartuta Ondarru eta Deusto eta Ondarru. Arkote ez da geratzen atzin. Atención a esa pugna entre Ondarru y Deusto. Arcote tampoco se queda atrás, atención a esas últimas paladas. Deusto pegó la palada, Ondarrupe. Leia, hortze bien artekoa. Hortze datoz biak. Bai Ondarru, bai Deusto bien artean erabakiko da. Hortze dator Ondarru, hortze dator Deusto. Eskua altzaten deu, Deustoko patroiak. Hortze ba, Leia Ondarru eta Deustoren artean ondino erabakitzeko. Atentos esas últimas paladas. Atención a Deusto, atención Ondarru, atención Deusto. Atención Ondarru, kontuz, hortze Ondarru. Ya. Hortze ba Ondarru, ya. Hortze ba Arkote, hirugarren Leiarako. Eta Arkotek brontzezko domina lortuko dau. Deusto sartu barrure mesedez. Eta hortze dator. Cruz Roja suave, por favor, que están en regata todavía. Hortze dator sexta barra. Hortze dator. Ya tenemos esos tiempos oficiales. Ondarruk lortutako denbora 9, 10, 12. Tiempo para Ondarru 9, 10. El Antxobe lehen kaletik, Kaiku bigarrenetik, Urdaibai hirugarrenetik, Portugalete laugarrenetik eta Mundaka bosgarrenetik mesedez heldu estatxak. Así dirá, señor Racle. Ahí vienen las 5 embarcaciones. Parece que viene algo más adelantada Urdaibai. La dura pugna es por el segundo puesto. Portugalete parece que viene segunda. Igualadas en esa tercera posición Kaiku y Mundaka. Hortze ba, Leia, eta dagoeneko Urdaibai emoten dugu aurretik, denborak be, laster batean izango duguz, baina hortze Leia, bigarren posturako, emoten dugu aurreratuta Urdaibai doiala, bigarren posturako Leian Portugalete eta Kaiku, ondoren Mundaka, eta atzerago El Antxobe. Une batetik bestera izango dugu denbora ofizial horrek. Urdaibaiena dagoeneko badaukagu 4:18 el tiempo de Urdaibai.
Urdaibaia. Kaiku, entre Urdaibai y entre Portugalete, hortxe ba, azken paladatan sartu da ontziak. Lau eta bosta emoten dugu atzera geratu direla kaleak. Urdaibai emoten dugu lehenengo postuan datorrela, Kaiku hemen bigarren kaletik hurbiltzen, Portugalete pedeste unai galdu nahi, bigarren postu hori. Atención a esas últimas palabras ya para Urdaibai. Atención a esos últimas palabras, Portugalete parece que viene segunda. Parece que Kaiku va a mantener ese tercer puesto. Atención Urdaibai, que va a ser campeona. Urdaibai ekirabaziko dau. Gaurkoan Bizkaiko txapelketa. Hortze dator Urdaibai eta azken paradak eskua ezaten ja Urdaibai. Ja aportu. Eta hirugarren postuan Portugalete, laugarren sartuko da Mundaka. Eta bosgarren sartuko da azken paladatan el Antxobe. Ya el Antxobe. Ya tenemos campeón en la categoría senior, Urdaibai, que ha logrado la victoria. Hurbildu eginako Portugalete Urdaibaieri azkenengo ziaboga horretan, baina ez da betzi Urdaibaikoek eta lortu dabe mantentzea distantzia hori eta garaipen handia lortu dabe gaurkoan. Fluido así el campeonato de Bizkaia. Tiempo para Urdaibai. Venga,